ba, lehengo duguna dagoan audio kapa hauetako batean, audio pistan, barkatu, abesti bat sartu. Vale, abestia sartzeko leheno aipatu dizuet Pixabay irudi errekurtsotarako, ba, hemen ere mila soinu banku eta bar daude, nik bat aipatzearen Ben Sound, ba, abesti nahiko txukunak eta debaldekoak eskaintzen ditunak, hemen dituzute pixkat taldeka edo estiloka edo banatuak, eta bueno, play ematen bat zute entzuningo litzake, eta download eman ezkero, deskargatzeko aukera. Hemen adibidez purtxeiz agertzen dienak, baya, pixkat kreditu bidez edo ordein dute izango litzake, baina zuzenean download jartzen dunak, ba, zuzenean deskargatzeko. Zua konta txukuna ditu eta hemen ere aipatutakoa, ba, lizentziana eta bar atribuzio gen izango litzake, eta bestela ordainduzkero ba hori gabe. Orduan gure kasuan erabilera hau denez gordetzeko emango jogu, eta hemen fitxategi gorde ados, vale, eta hemen ja deskargatu digu artxibu hori ere. Orduan berdinaingo dugu biltegira etorri eskubiko botoiakin, gehitu klipa edo karpeta. Hemen txakagu, Ben Soundetik deskargatutakoa. Hemen txakagu bere audio formakin. Klik bat iten bai hau, hemen irekiko litzaiguke. Eta ezkerrekoakin arrastratuz gero ikustu dute audioko zeran utziko ligukela horraskatzen. Hala, hemen bere audio formakin play ematen bai hau entzunengo genuke. Bale, abestia horri izango genuke. Orduan ikuste dute abestia bideo baino esentez luziago izango litzakela. Orduan, pixkat zoom atzerak egiteko, izango litzake teklatuko kontrol sakatu eta xaguko gurpiltxua atzerak eginez gero, zooma ingo genuke urrundu, bai, proiektuan ikuspegi orokor bago bat hartzeko, bai, ikuste duzute, 22, 23 minutu, atzera goin ezkero, 7, 8 orduko proiektua, bueno, batzutan komen izaten da urruntzea, ba, kasu honetan bezala, abestia luzia delako, eta pixkat moztu nahi dugu, eta gutxi gora bera horreak ekarri, eta kontrol eta aurrerak ingo badugu gurpiltxoa, ba, urbilduko gineke berriro proiektura. Vale? Eta berdina izango litzake, hemen behian, hau zuma izango litzake. Ba, zenbat eta ezkerrerago ekarri, orduntak gehi urrunduko gineke, eta zenbat eta eskubirago. Printzipioz urbiltzerakoan, beti urbilduko zaigu, guk barra hau jarrita dugun lekura. Bai? Orduntz, ba, mozketa bat edo nahi badugu justu hemen, ba, lehenengo komeni barra hor jartzia, eta gero gurpiltxoakin urbildu, eta urbilduko gineke justu hori dagoen lekura. Bale. Eta ezer ikutu gabe xaguan gurpiltxoa aurrera eta atzera egiten badugu, ezker eskubi mugituko litzake proiektuan, bai? Baten badiot, bain eskubirantz doa, eta gorak egiten badiot xagutxoan, mazkerrerantz. Bale, orduan, eukiko genukeia bideoiek eta musika sartuta, demagun nahi ditugula hauek denak, klip hauek, ba, lehenengo musika astia nahi dugulako, ba, klip hauek denak pixkat eskubirantz mugitu. Ba, hortarako bat klikatzen balima dugu, ikusten duzute laranjan jartzen zaigula, baina hemengo tresna honekin, tresna bereizgailua izena duen honekin, klikatzen badugu, ikusten duzute dena aukeratzen digula, izango litzake hau klikatzen dugun punto hontatik eskubira gelditzen den guzia aukeratu ingo liguke. Orduan bereizgailu honekin, demagun hemendik ingo bagenu, ba, hemen hartzen ditun klipak gehi hortik eskubirak daudenak mugitu ingo litzaizki guke. Kasu honetan dena mugitu nahi dugunez, ba, hemen ingo genuke, ikusten dut dena laranjan eta dena aukeratua daola, eta eskubira arrastratzen badugu dena mugituko liguke. Tresna bereizgailua honekin. Hortarako nahiko praktikoa da gauza bat baino gehiago batera mugitzeko. Berriro aukeratzen badugu hautatze tresna, ba, abestia jartzen dugu hasieran eta orduan hasierara joan.
eta, bueno, ikusi dugu, alerengo musika hasiko litzake, musika nahiko lasai eta epiko xamar bat. Eta, demagun, ba, hasiera nahi dugula, beltzetik gutxinaka etortzea, ba, lehen aipatu bezala, ingo dugu hori, hasieran. Vale. Ba, ikusi dugu bideoak eta audioa nola sartu, guain ikusiko dugu titulu bat nola gehitu edo testu bat nola gehitu bideo honi, bai? Hortarako hemen justu dago zati bat, uste dut hemen dela. Perkusioa sartzen zaion zatia. Vale. Ba, ingo dugu pixka eta moztu. Hau ere pixka moztuko dugu bideo hau. Hau ere karriko gonerago. Nahi dut, perkusio hasten den zati honetan, justu ekaitzan bideoa egotea, eta osartuko dugu testu bat, justu, bai? Ikusiko dugu nola nondik datorren bideoa. Bale, tun-tun-tun iten duen zati hortan, sartuko dugu testutxo bat, justu. Hemengo piku hau izango litzake, ikustu dutena, orduan hor sartu nahiko genuke. Testua sartzeko, proiektu antara joko dugu, gehitu izenburu klipa, bai? Izenburua jartzen du, baina ez du zertan izenburu izan barrik, edo zen momentutan gehitu dezakegu titulo bat. Ordu nire ikitzen zaigu leio berri bat, leio hau izango litzake idazteko, bai? Kasu honetan, te hau gehi txiki horrekin jarria dugunez, klik bat iten badugunen bait, hor ja agertuko zaigu idazteko aukera, orduan idatziko dugu, ekaitza. Vale, eta gero beste tresna honekin izango litzake behin aukeratua dugun hori, kanpoan klikatzen badugu, gero ja mugitzeko eta aukera izango genuke. Orduan hemen ditugu oinarrizko tresnak testu ediziorako. Ba, hemen nola lineatu, ba, gure kasuan erdira lineatuko dugu. Hemen tarte handi xamarra dago bi lerroen artean. Ba, txikituko dugu tarte hori, jarriko dugu, ez dakit ba, minus berreun, hor nola garatzen zaigun. Vale, itxo. Minus eunta tamarren guru. Apixkat testua elkartu geratzeko. Vale, baxente pasan naiz, eun, minuste, eunekin nahiko, vale. Orduan gero hemen izango genuke letra tamaina, 200 dagoela jarrita, kolorea, eta bueno, kasu honetan kolore hau atera zait frogak egiten egon naizelako lehen, baina bueno, ikusiko dugu nola aldatu kolorea. Bale, aukeratuta dakagu, gezi honekin hau aukeratuta dakagu, orduan kolorea ematen baiogu, guk aldatzen alko genuke, pixka muituko dut, beste dozein kolore jarri, okei, eman ezkero, kolore hortako geldituko litzake, baina tresna nahiko baliagarri bat da kolore aukeratzeko garaian pick screen color. Horrek esan nahi du, leiotik kolore bat aukeratzeko. Hor, klik bat iten baiogu, agertzen zaigu gehi simulotxo hori, orduan guk, adibidez, bideo honetan aukeratu dezakegu, ba, pixkoat bideoakin bat etorriko den kolore bat, horregatik zegoen hori aukeratuta. Ba, nik demagun, olako horren bat aukeratzen dudala, bat zeruan tono berdintxuko bat, igual pixkat iluntxio jarriko jaut. Okei, orduan horregatik zegoen leheno kolore hau jarrita, baina bueno, hau nahiko baliagarria da, ba, pixkat bideoakin bat datorren kolore bat aukeratu nahi dugun kasutan. Gero beste tresna batzuk izango ziren, ba, hau alineatzeko erdirantz zentzu honetan, eta hau ere erdirantz zentzu honetan. Hori ja bakoitzan guztuan arabera, nire pixkat erditik berago gustatzen zait, eta gehien bat, gero bideoan arabera kokatu beharko dugu berriro. Baina, bueno, printzipioz jartzen dugu gero mugitu dezakegu berriro, nahi dugun lekura, nahi dugun ainatan. Orduan, titulua sortzeari ematen baiogu, ikustu dut hemen ez dela sortu gaindik, baina bai hemen biltegian, badatorrek aitza. Orduan, klik bat iten badiogu hemen previewan hartuko litzaiguke, eta berdina azkerreko
botoiakin arrastratzen badugu, nahi dugun lekuan askatu genezake, bai, klip bat gehiago bezala. Eta hor bai, batzutan, zuzenean ez du ikusten, pixkat mugitu behar dugu hau agertzeko, hori da. Agertu zaigu ja letra bai, orduan. Hor agertuko litzaiguke, bueno, hor gustatzen bazaigu kolore aldetik eta, ba, ondo. Baina, demagun ez dugula hain estatiko nahi letra, pixkat animatu ingo dugula, bai. Haunditik, pixkat txikiagotu, ba, bueno, bizi gehi emateko testu horri. Orduan, eskubiko botoiakin ematen baiogu gainean. Bale, hemen txertatu efektua hontan, eraldatu aukeratzen badugu, agertuko zaigu hemen, ba, tamainaz, lekuz, eraldatzeko eta bar, ingo duguna da pixkat animatu, bai, hasieran ba, jarriko dugu, hau beraz, bueno, marko nuke testu tamaina handitu eta bar, baina, bueno, azkarriteko, ba, jarriko dugu, ehuneko ehun eta hogeita hamarrera jartzen badugu hasieran, bale, ikusi dute, handitu intzaigula pixkat, eta honekin, esaten diogu, bukaerara goazela, eta hemen gehi txikitu hau ikuste duzute, keyframe bat gehitzeko izango litzake. Bale, orduan esaten dugu hasieran 130-era egon, baino bukaeran nahi dugu ehunera, oza, bere tamaina normalera etortzia. Orduan ja printzipioz, baina zaten malima dugu kanpoan. Bale, ikusi duzute, ba, azten da ehuneko ehun dagoita marria, pixkat handiago, eta atzera doa, bueno. Gero ja, gustu kontua, gustu estetikoa, hori ja, bakoitzan estilo kontua, baina, bueno, behintzat, testu bat nola sartu eta nola animatu, nola eman bizitasun pixkat, ikusi dugu. Aukera askoz gehiore badaude, efektuak eta gauzak, baina, bueno, printzipioz horrekin demagun nahiko izango genukela, baina bestia pixkat moztuko dugu honeaino, eta bukatzen joateko, demagun horrela ja gure bideoa bukatutzat ematen dugula, faltako litzaiguke programatik atera, hau da, eksportatzea, ba, MP4 artxibo batean edo nahi dugun artxibo motan, baina bueno, guain ikusiko dugu nola egin hori. Orduan, etortzen bagara proiektua aukerara, hemen dakagu errendatu edo bueno, esportatu izango litzakena. Klik bat ematen baiogu, aukeratzen zaigu, hau ateratzen zaigu, esportazio leio hau. Eta hemen ditugu esportatzeko ba, formatu eta aukera desberdinak. Gehiegi liatu gabe, MP4 da gaur egun estandar nagusia, edozein gailuk eta edozein web horrik eta abarrek irakurtzen duna, orduan MP4 aukeratuko genuke, kalitatea topera igoko genioke, eta aukeratuko genuke nora nahi dugun eksportatu. Ba, gure kasuan mai gainera, jarriko dugu froga, gorde, eta orduan horrea esportatuko liguke. Eta bukatzeko render to file ematen baiogu. Hemen bideoa motza denez, ba nahiko azkar egingo digu, jartzen digu zenba denbora falta den gutxi gorabehera. Orduan bideo luzeagotan, ba normala da, denbora gehiago behar izatea, eta gainera prozesua biten ari den bitartean, ba ordenagailuaren moteltxio joango da orokorrin, ba rekurtso dexente eskatzen dizkiolako honek. Orduan printzipioz esportatzen bitartean, oietxek oinarrizko tresnak, aipatu bezala ba, aukera askoz gehiago ere baditu, baina lanean azteko nik uste horrekin nahiko izango genukela, materiala nola importatu, nola editatu eta abar. Eta, bale, bukatu du. Listo, finish it. Close ematen baiogu, ba, azpa joango gara mai gainera, ai, hobese atera zait. Bale, hemen dakagu proba, MP4 artxibo batean. Baten baiogu, ba, edo zen zerakin irekko ligukena. Ben musikakin eta denakin.
Eta besterik ez, horrekin nahiko oraingoz, urrengo bideotan, ba, ea gehiago sakontzeko aukera dugun, Cadenlife-en, eta bestela, beste software-en baten inguruan. Ongi izan!